Hilabete bat igaro da Zaldibarko zabortegiko luizia gertatu zenetik. Eta arreta informatiboa jetxi bada ere, oraindik luze joko du aferak, argitzeko kontu asko daudelako. Batetik, Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze desagertutako langileen gorpuak ez dituztelako oraindik topatu. Haiek aurkitu bitartean, odol eta izuri etengabe bat egongo da milaka tona zaborraren azpian, eta tensioa familiaren eta erakundeen artean. Aste honetan bertan, Beltranen senideek argitaratu duten gutunean Urkullu lehendakariarekiko erabilitako tonuak erakusten du Jaurlaritzak hasieratik ez dituela gauzak ondo egin alor horretan. Mina pasatzen ari direnekiko empatia erakustea falta izan zaiolako eta kosta egingo zaio horri buelta ematea. Horri buelta emateko aukera bakarra gorpuak desagertuen senidei bueltatzea izango da, baina gaur gaurkoz eta promesaz promesa ez dago guztiz argi hori egin ahal izango dutela. Bitartean, milaka tona hondakinen azpian daude gorpuak, eta hondakin horien kudeaketa zaildu eta baldintzatuko du bilaketa lanek. Horrek noski, gaizki kudeatu den zabortegi baten arrisku toksikoa luzatuko du inguruko herritarrentzat, Eibar, Ermua, Zaldibar eta Elgetako herrietan. Denbora beharko da jakiteko zein diren amildutako zabortegiak eragin ditzaken osasun eta ingurumen kalteak. Aste honetan bertan, Eduard Rodríguez Farre toksikolo katalanak esan duenez, ez da egia administrazioak dioen bezala, aste gutxitan dioksinak arnasteak ez duela inungo eraginik. Are gaiago, ikusiko da denborarekin zer nolako eragina izango duten sustantzia toksikoek inguruko lur eta landaretan, eta horren ondorioz elikagaietan eta herritarren osasunean. Zer gertatu zen Berter Recycling 2002 zabortegian? Zergatik amildu zen? Itxura guztien arabera, 35 urterako iraupena zuen zabortegi batek, hamarkada eskaz batean bete izana, hau da, gehiegizko presioa, eta hondakinak behar bezala egonkortu ez izana izan daiteke jauzi izanaren arrazoia. Oraindik baina hipotesiak baino ez dira, eta atentzioa ematen du horren inguruan ezarri den isiltasunak. Hilabete honetan, garbi geratu da Berterren irregulartasun larriak egin direla. Amiantoa eta bestelako material arriskutsu gari pilatu da baimeni gabe, eta modu desegokian, eta administrazioak kale egin du egin behar zuen kontrol lanean. Berterrek kudeatzaileekiko mesfiantza eragin du, eta denbora asko beharko da, bereziki gehien kaltetutako herrietan, konfiantza hori berreskuratzeko. Horretan, nola ez, ez du laguntzen agintari batzuek zabortegiko kudeatzaileekin izan dituzten balizko harremanek. Denbora beharko da jakiteko ea aspaldian Euskal Herrian izan den hondamendi ekologikorik handienaren zama, ekonomikoa eta penala, norbaitek hartzen duen bere gain, edo beti bezala, galerak eta kalteak herritar guztien artean sozializatzen diren. Dagoeneko, osasun eta ingurumen kalteak ordaintzen ari dira jadanik herritar batzuk. Eta azkenik, bestelako gogoeta baterako parada ere ematen du Zaldibarren gertatu denak. Zaborrak tonaka sortu eta edozein zulotan sartzen eta erretzen dituen eredua eutsi ezina da. Hau da, eta datuak datu Euskal Herrian indarrean den eredua. Hondakina gutxitu, berrerabili, birziklatu, benetako ekonomia zirkular bat indarrean jarri dira eredu horren kontrako aldea. Zaldibarrek agerian utzi du agintariek askotan erabiltzen dituzten hitz batzuk hutsik daudela. Ekonomia zirkularra, iraunkortasuna, eraginkortasuna, ingurumenaren zaintza. Ez dela nahiko alfombraren azpian sartzen den horren gainean ingurumen bikaintasunaren etiketa berdea jartzea. Azkenean, lehenago edo geroago azalera ateratzen dela eskutatu nahi izaten den zaborra. Eta benetan zerbait ikasi nahi bada hondamendi honetatik hortik ere atera behar dira irakasgaiak. Zaldibarko zauria ondo itxi eta zauri gehiago izan ez dadin prebentzio neurria jartzen hasi. Eta horre jakina, hondakinen sortzailea handiei muga jartzen hastea esan nahi du. Norberak arditzan sortzen dituen hondakinen benetako ardura.